Mikel Laboak kantatzen du Sorterriko koplak, eta bukaeran esaten du mende osoa iraganen dut zure ondoan koblaka. Nik ez dut mende osorik iraganen, pare bat minutuko kontua besterik ez da izango, baina iruditu zaigu berariaz egun honetarako egindako zerbait eskaini behartzela, eta aire hori, doinu hori ezin aproposagoa iruditu zaigu. Eskerrik asko gaur hona etortzeagatik, zorionak bihotzez aurten bai fundazioari eta Zornotzako barnetegiari, eta izan dezala luzarorako arnasa. Laboaren doinu hontan, hasi behar dut bertsotan, ea irinik eoliteken koplariaren errotan, koplariaren errotan. Zilarrezko ezteietan, arroz zaitezte benetan, hainbat landare erne baitira, baratze ederronetan, baratze ederronetan. Zornotzako barnetegi, euskararen kate begi, zilar kolorez jantzi zara gaur, noizbaiturre bigur bedi, noizbaiturre bigur bedi. Dena indarta adore, barnetegia dotore, ez arantzarik gabea baina usain ederreko lore, usain ederreko lore. Etxiei heini heini, duba dubiei, duba eizi heini, etxaiziei, ieiziei, eihiei. Ni euskaldun jaio nintzen, belartxarrak nekez hiltzen, mende osoa iraganen dut, ene hizkuntza erabiltzen, ene hizkuntza erabiltzen. Eskerrik asko, izan ongi, eta eutsi gogor.